eta ba, egin behar dutena da agur esan eta joan. Eta horretarako inonen baimenik ez dute behar, euren esku baino ez dago, esanak esan beste guztia lelokeria dira. Agur esateko norbera da, norberaren buruaren jabe, eta etak egin behar duena hori da, agur esan eta joan bekirako. Etxekoekin ezin konpondu eta kanpora ausokoen bila joatea, ez da guztiz argizkoa, ez da. Hemen guztiok elkar ezagutzen dugu ondo, eta era guztietakoa gara Euskadi. Mutur batetik bestera jokoa, ez da. Eta gaur artean, ezin konpondu eta nik hori kakotxot artean esan dugu gure artean konpondu beharra daukagu. Guzurra esaten dute, begira, paper hori bi horri aldetakoa da, eta azpian hiru firma daude. Jarri zen baldintza bakarra da, laugarrena parean jartzea, komarik ere aldatu gabe. Eta gutxienekoa direlako, ez dut onartu. Guzurra da hori esaten badute, ez dut onartu. Laugarren firma hor jartzen dutenean gauzak aldatzen hasiko dira. Eurek baino ez dira, terrorismo bat gaitzisten dutena eta bestea ez. Beste enparadu guztiok, terrorismo guztiak gaitzisten dituaz. Zaila egiten zaiz sinestea kartzela barruan torturarik egiten denik. Baina, tortura kasua asko salatu izan dira. Ez dut uste bat ere forokatu den ikartela barruetan. Sakabanaketak da kontu bat, ez da, eta urruntzea beste bat, ez dira gauza berak. Edo, ez daukatezetan gauza berak izan behar, ez da. Preso guztiak mutzo berean ez izatea, eta jente azarratuko da, bat ez noko mundu esaten dudanean, preso nonenako da. Horrela? Zergaitik hori. Ba, presio izugarriak izan dituzte. Dako lehen esan dizut, ezta. Abogadun kontuetan, persona bakoitzak eta hori oso funtsezko eskubidea da. Bere defentsarako, bere konfiantzazko abogadua izenpetzeko eskubidea dauka, ezta. Urte askotan, preso gehienek ez dute hori izan, familiek ez dute hori izan. Presoen familiek ez dut eskubide hori izan. Batasunak eta etak esan ditu zeintzuk diren, ezin bestez behar zituzten abogatuak.